Bueno, hemen alde batetik daukagu Andrea Bartolo, Siziliarra, duela 3 urte iritsi zinen Bilbora, eta gaur egun AEKako irakaslea Enkarterrin. Hori da. Irakaslea? Irakaslea. Euskara irakaslea, gainera. Baina ez da gutxiago Venezuelatik datorkigu. Laura, 2005an etorri zen, bera baino lehenago, Kontuz, Eta, bueno, ordundik, Bilbotarra, ez da? Zure bai? Petoa. Zerk ekarri zintuzten Bilbora? Bueno, hasieran ez, kuriositatea. Eta gero, azetu nuen nire kuriositatea, eta hemendika joan nintzen. Eta gero, huelta, kulturagatik. Ondo, eta zuri, Andrea? Ni Euskal Herrira etorrean nintzen, eta Bilboa izan da apura kasualitatea. Hegazkina Erromatik Bilboa zale, nada, venga. Aeroporto dago. Zer dago, Merke a Bilbora. Euskal Herrira zan ideia. Eta Bilboan, zergatik ez. Eta bioi bat hartu, eta ara, AEKako irakasle, adibidez. Eta zure arrazoia, Andrea, geratzeko arrazoia zure kasuan zen izan da? Bueno, asmoa nuen hasieratik geratzeko. Zer izan zen, apur bat, bueno, aber, zelan, etorri nintzen, igual, oso dirugitzi neukan, era esan da, igual, 2 hilabete eta huelta, topatzen badete lana, geratuko na. Bilbon ez da behar asko. Donostin igual bai, baina Bilbon diru gutxirekin ere egin ezakegu aurrera. Bueno. Esaren lako bizialdu. Claro, ez esan oso altu, zebe gauza garestitzen nahi dia baita. Eta zuek hasieratik nahi izan zenuten euskera ikasi, edo denbora pizkat hartu zizueten, erabakia hartu zenuten arte? Manengoeni, Bilbora etorrita, euskera jakin behar dudala, hemen geratzeko, pak guztiarekin. Eta nola zizinen, nola ikasi osuzuko euskera, euskaltegi baten, edo? Bai, hasien izan zen nire kabuz. Egun nintzen miribilan zegoen leku bat, eskutuan zegoen jendez lepo, nire lehenengoz pausa eta gero, joan nintzen AEK, eta hori zagutzen nuen nintzen. Eta ondo, eta hori ikasi hasi nintzen nire ikas prozesua, eta orain arte. Eta zuk, Andrea, euskaltegiaren bidez ere bai ikasi zenuen? Bai, bueno, neuk be nire kabuz, baina gero euskaltegira, bueno, AEKara joan nintzen, eta 2014an uste dut lehenengo alditan, gero berriro egateratzeko, baina, pian artian. Eta zuentzako zer da korrika? Osa, euskaldun berrientzako zer esango zenukete dela korrika? Baina noiz arte izango naiz euskaldun berria? Taska! Ez que begira, guantxin zan dit, zuk ikasi zaren euskera ekan dezen diot. Ez, desateit, ke putada. Bueno, ke pi, hori, bai, esan dit. Ez que begira, nire semeak, hemen ikasten da, hemen jaio zen, eta ni orain dela, 8 urte ikasi nuen euskaraz, eta orain noiz arte izango naiz euskaldun. Berriaren etiketa hori, Ez que euskaldun berria oso zama hundia da, gainetik kendu nahi dut. Gainetik kendu nahi dut. Zu nahiago duzu besterik gabe euskalduna zarela, eta listo. Euskalduna. Eta zuk, Andrea, noiz baita ospatu zu hasieretik korrika, ezagutzen zenuen, zer iruditzen zaizu ekimen hau? Kristona, niretzako korrikak Euskal Herria sortzen du, herriak sortzen, birsortzen eta gogorarazten digu herria garela, eta horregatik herritu kolektibo bat dalako, eta politikoa dala. Eta gogoratzen duzu zure lehenengo aldia korrikan? Egia esan, ez. Ez dago geratzen, ez dakit kokatzen denbora, noiz izan zan, norekin, baina, bueno, gogaratzen dut, apurat zoramen kolektibo eta apurat kutsu hori, ez? Euskararen mozkorraldi horrek harrapatu zintu. Euskal komunitatea hor guztiak elkarrekin. Pasatzen baita ere, horretik, poteotxo bate ontzan. Igual zestoan egin zuen berak ere goizeko lauetan. Igual zestoan izan zan eta etzea goratzen. Zorekin, ez? Aldrebesak hor gabiltza eta igual Nik horrekaren inguruan kuriosidade badaukat, eta nik erasmusa egin nun Renesen, Bretañan, eta han ere bai egiten dute korrika Euskal Herritik ekarrita. Osea, Euskal Herrian hasten zen korrika egiten, eta han kopiatu dugu, ideia hartu ziguten, eta han egiten dute ere bai. Eta aurten ze plan dako zuen, Baionan amaituko duzue? Uste dut bai ez joango nazela. Asmoa dut behintzat. Horrekin? Korrika egiten joango zara? Korrika egiten ez. Igual Baionan arte ez. Ez, autobusen, hombre. Eta zuk, Andrea, ospatuko duzu lagun artean, azkenean oso giro polita da, egun berezia. Bai, jakina. Eta Baionan enmarronatu naute egiteko txanda bat, eraz.
Egon behar naiz. Matxana, eta baita bi ere. Haizu, eta norbaitek lehen biziko zuri azaldu zizunean esplikatu ikusi aurretik. Begira, korrikara joango gara, ze korrika da hau eta hau, abiatzen da toki batetik, Euskarri guztiari ematen dio buelta lekuko batekin bukatzen da beste toki batean. Ze pentsatu zenuen, ze irudikatu zenuen zuk, Andrea? Zelako herria raro. Euskaldun hauek erotuta daude. Ezagutzen nun, ni Roman bizi nintzen be, eta Roman be egiten zan. Azken fina hori da, 8. herrialdea, Euskal Herriko herrialde bat hor dau, migrazioa eta dago purra mugimenduan dagoen 8. herrialde bat. Eta beste galdera bat, zuentzako topiko alda euskera zaila dela? Edo benetan zaila da? A ber, egia esan, egia esan. Egia esan. Ez da zaila. Badakigu ikasle oso finak zaretela. Ez da zaila. Ez da zaila. Baina egia da denbora gehiago eman behar dugula euskarari. Hori da, zu gartzaile dalako. Zurgatzen gaitu dana. Denbora guztia. Burmuina, dana. Osea, ez da zaila, baina zurgatzen da. Denbora bat eskaini behar zaio. Eskainiz gero emaitzak emate ditu. Ez daukagu, osea, ez daukagu konparatzeko ez ebez. Ja. Osea, guraiziak bainaz. Guraizia zerekin. Zer da guraizia? Anekdotaren badaukazue euskararekin horrela. Ni pilla, buah. A ber, goratzen duzu baten bat. Adibidez, zenbando adibidez. Osea, ekintza batean egon nintzen ikaskide eta irakaslearekin eta eskatu zidan, Laura zenbatu, ez ahaztu zen. Zenbando naiz! Osea, adibidez, ateratzen zait, edo euskal parlanteak. Horrelako hitz txoroak. Beira, barkatu, ikusten nahi korrikako ze batzuk, irudi batzuk, eta zuek korrikako irudi horiek ikusten duzuenean, ze sentitzen zue? Poza, bizi poza, eta herri mina be. Bai. Zapalduko naz eta gustatuko itzak pilo bat olako zer egotia Sicilian, aldarrikapenak, kultura, hizkuntza aldeko aldarrikapenak, kultura aldeko aldarrikapenak, eta pur bat euskal komunitate, kasu horretan komunitate meridionala birsortzia. Nahiko zenuke Sizilian ere antzeko zerbait piztu da din. Bueno, hemendik animatzen ditugu gure ikusle siziliar guztiak, gu bezala korrika bat sortzera, eta bitartean baita ere animatzen ditugu mundu guztia korrika egitera euskararen alde, eta bertan ikusiko gara bikote mia esker. Eskerrik asko. Hau pazuek. Txalo bero zuentzako, Andrea eta Lucia. Hau pazuek, oso.